Laudioko udal merkatuko, gentzan Iker eta Anamarirekin gaude hemen. Atzo merkatuko sabaia bera erori zen, eta horren ondorioz ateak itxi behar izan zituen merkatuak. Eurekin gaude hemen, jakiteko zein den orain merkatuaren egoera. Lehenik eta behin kontatzen baduzue zer den zehazki atzo gertatutakoa, edo nola gertatu zen atzokoa? Asteazken gauean sabaia erori zen. Eta ezin izan dugu ireki dena eskombroz beteta zegoelako. Eta, badirudi laizzer irekiko dugula, bihar bertan. Badakizue zehazki zergatik gertatu den, o baduzue susmoren bat zergatik gertatu den? Izan da gauza askoren kumulo bat, zeren ezetasuna bazegoen, falso tetxoko zeuden erantxita gauzak, eta pisuagatik, eta ezetasunagatik, eta gauza askorengatik edo, erori egin da. Aipatu duzue, bihar zabaltzeko aukera izango duzuela, uste dut espero baino lehenago, aurkitu zuela zabaltzeko aukera. Bai, zabalduko dugu bihar, dekogunogaz zabalduko dugu, ja, atara dute danak erori da bena, eta ja, garbituko dugu gaur arratsaldien eta bihar zabalduko dugu dekogunegaz. Gaurko hau izan da hemen gertatuen azken ezbeharra, baina ez da lehenengoa izan, okerz banago duela urte bete ona mugitu zinetenean izan zindutuzten ere, arazoak, egun nahiko txegon zineten hor geldiz, kontatzen baiguzue pizkate memoria egiteko zer zen orduan gertatu zena? Bai, bestaldean, horren egingo du laizter urte bat, beste markatutik harin irten behar izan ginen obra hasi behar zelako harin, eta hemen egon ginen 40 egun lan egin gabe, ez genekiela noiz irekitzen zen, noiz irekiela genuen, jendea hemendik egun osoan zehar galdetzen, edo ez genekien zer erantzun. Ja dakigu zer pasatu den eta orain ia aurreratzen bada dana joateko leku berritara. Bai, uste genuen egon behar ginela, igual aste bat edo bi aste oraingoan ireki bari, baina harin, pozik gaude harin joan delako. Imaginatzen dut, gogotsu ongo zaretela, lehen ongara honen inguruan zerbait komentatzen, gogotsu ongo zaretela, bueltatzeko Abasto plazara, edo bertan postua, behin betiko postua zabaltzeko gogoekin ongo zaretela. Bai, egia esan da hemen oso gustora gaude. Hombre, instalazioak nahiko momenturako dira, ez da salir del paso edo, baina hemen gustora gaude, benetan. Gogoekin ara joateko ere, berria egongo da dena, segurazki, baina hemen gustora gaude, lekua oso ona da. Bai, oso posiko egon gara, orain pasatu da hau, baina egon gara oso ondo, eta jendea erantzun du oso ondo, etorri da pres, eta egon da pres, horregaitik gauz posik. Entzuteko zer eskatzen duguna, eta erantzuteko harin, gaur, oraintxe izan da harina erantzun dute. Ia, gero, holan segitzen bada gauza. Arazoren bat daukagu beroarekin, bero itxela egiten duela lokalean, 28 gradutara egoten gara egun hauetan. Zazpiretan 30 eta 32 gradu. Eta nire kasuan arrein freskoarekin eta izotxarekin ibiltzean nahiko zaila da. Baina, gustora gaude, egia esan da gustora. Eta ia beste lekuan, hori, pentsatzeko, kamarak eta motorrak botaten dute bero pilo. Eta euki behar da, aire akondizionau ona ipinita. Ez dekoguna hemen. Mila esker tarte hau eskaintza gati guri eta animo. Pendiente gotea herrian gertatzen dara gatik. Zuei, mila esker. Mila esker.